Gaur, garagardotegi baten gaude Donostian. Garagardoa ez dut gustoko. Donostiaren inguruko iritzia ez dut emango. Eta garagardoa gustuko ez dudanez, hostian terrible. Konbutxa edaten ari naiz. Konbutxa oso gauza raro bat da, edari fermentatu bat da. Edaten badezu oso goxoa dago, baina usaintzen badezu, kriston komunzulo usaina dauko. Eta gaur konturatu naz eta zeuekin partekatu nahi nuen, eta hauegia da behira maitea usain du. Kriston komunzulo usana dauko, beha, oin usando hemen. Ei, komedia. Hori ez moztu, Entzaia utasean. Gaur, hemen, nire arazoen inguruan hitz egin behar zaituztet. Hau oso gai arrunt bat da, komedian. Eta nik arropa guztiak entzen badut oso gai arrunt bat nahiz, bai. Igual, ezeate konturatu, baina gutxieneko zapaldu baten parte naiz, gutxieneko euskeraz minoria da. Igual ezaite konturatu, baina LGBT komunitatearen parte naiz. Hau oso saia da, ezein barre. Benetan, bakitzuten ez, LGBT komunitatearen partaideak zea dira Lleida, Girona, Barcelona eta Tarragona. Baina, bueno, hau ez da, benetan hitz egin nahi dudana, hau ez da nire gutxieneko zapaldua, ni beste gutxieneko zapaldu baten parte ere naiz, hainbat izan daitezke. Eta hau benetakoa da, hau oso intentsua da, oso jende gutxik pairatzen ditu komeri hauek. Ni pertsona arrakastatsu bat naiz, eta benetan gizartean baztertutako kolektibo bat gara. Arrakasta daukatzunean aspergarriago bihurtzen zara. Eta duan, nire bizitza bastante ondo doa. Blandirua, oso ondo, amodioa, bastante ondo, Osasuna, kampeon. Ez dut inoiz futbol txiste bat egingo gehiago, zin egiten dut, honetan. Nire bizitza oso ondo doia, eta duan, ez daukot elkarrizketa askorik, pertsona oso aspergarri bat bihurtu nahiz, jendeak zatu ez da, zen moduztani ondo. Eta jazta. Eta orduan jendia aspertu egiten da, gainera humoregile zinguratutan hau beti, eta humoregileak dira como munduko jende frakasauena. Haien inguruan konektatzeko milaka historio dituzte, eta ni horren hau nire arrakastarekin. Hau da, benetan, Sorbalda gainean daramadan zama, Jesu Kristo bezala. Eta, aspertuta nagoenez, pertsona aspertuen gauzak egiten hasi naiz. Pertsona oso aspertuek egiten duten zerbait hasi naiz egiten, azken bola honetan hasi naiz telebista ikusten. Ez dakit zeuen etxean telebista dozutenik, eskerrik asko parte hartzeagatik. Mila esker, ezin izango nuke monologa aurrera eraman zugabe. Nik telebista daukat, baina betidanik izan da modu nostalgiko batean. En plan, pasaden denboraldi bat, miresteko. Baina oso modernan, azinen egite dut telefono mugikorrean, Sabinok esango luke mesala segapotoan. Eta orduan telebista ikustean mundu berri bat izan da, niretzat aurketatzea. Eta aurkitu dut, bilatu ondoren nire altuera intelektualera heltzen den kontenidoren bat. Gutxi gora bera, aurkitu telebista kate bat oso gozagarria. Hau benetako hitz bat da? Bueno, hizkuntza oso komplexua da. Asuntua da, aurkitu edala telebista kate bat oso asko gustatzen zidan, telebista kate bat izan da Divinity. Esan behar da ondo inglesa, esan da Divinity. Ni trilingüea naiz, egiten dut euskera, gaztelera eta analingusa. Fatal, esto, barkatu. Ez dut inoiz ere improvisatuko berriro. Divinity da genero esenzialismoa bermatzen duen telebista kate bat asko, gainera, badakitzute kataionek diela beti eskabadorak eta taladruak eta labanak eta abenturak eta matxetiak, Divinity da como bestea.
sozialki emakumeentzat bideratutako kate moduan hasi zen. Konkretuki, como 50 urteko emakume como dibortzia eta aspertu eta hau ez da aldatu, baina demorarekin ni aldatzen joan naiz. Eta orduan heldu naiz Divinitiren audientzia bilakatzara. Badakitzuten nola somatzen den benetan programa bat emakumeentzako egin da dauela. Ez dia eskoloriak, ez tematikak, ez gidoiak. Programa bat benetan dago emakumeentzat egin ja, presentadoria 40 urteko marikoi bat danean. Hori da benetako marka, vamos, ezin da zein ebota hau baso bat mesedez. Bakardizketa erdian. Hau grabatzen aiga, seriotasun pixkat. No, berdin, da broma bat esan maitea. Gaizki sentitu zara. Bai. Hau deitzen da crowdwork. Hau egiten nahi deitzen da crowdwork. Oso hona da egitea crowdwork. Zegero egite duzu klip bat, egote duzu reels batera eta daukotzu engagement. Bai. Hau ikasi nuen workshop baten. Jendiak izugarri gustoko dauko hau eta oso merkia eta oso erraixa da. Jendiak sobre todo gustoko dauko audientzia iraintzen dozunean. Ze izan daukotzuen emaita? Bai. Amaia, zabe putaseme bat. Ikusten barriak, gratis, txabal. Galdu ditut 40 segundo eta kobrau biot berdina. Asuntua, Divinity marikoiak, kristonekuak, marikoi zaharrak, geroz eta zaharrago, geroz eta emakumeentzako eginda programa. Hau, benetan, genero esentialismoaren eta patriarkatuaren testigantza oso fidagarri bat da. Ez dago mundu honetan emakumegatik segurtasun gehiago ematen dion gauza bat, marikoi zahar bat baino. Honek gaztetu egiten du. Honek boterea ematen du, empoderatu egiten du. Mesedez, martxoak 8 atera kalera zeuen marikoiekin. Eta benetan oso segurtasun handia ematen du. Olai, markak, kremak egin izango, kremak egitari utzi leike eta hasi marikoiak alokatzen. Kentzen ditu urtiak gainetik. Ai, ama, jazta. Oso gorra da jende arrakastautxoaren bizitza. Asuntua da, daude milaka programa, baina daude como 3 benetan. Osea, ondo begiratzen badezu daude como 3 genero, hau da genero euskeraz. Bat die erreformak, pila bat. Erreforma da etxe bat hartzia eta aldatzia. 17 programa. 17 reformas a lo bestia, reforma por sorpresa, los gemelos reforman 2 veces, reformas bajo el agua. Benetan, reforma 2, ahora es personal. Badakate haien xarma, eta esan ditudan tituloen erdia egiazkoak dira. Gero dau beste genero bat dela ni azken bola honetan jarraitu biot esaten, bai. Bai, hori da euskera. Azken bola honetan nire atentzioa deitu duen generoa da da eskontzen inguruan, baina ez da eskontzen inguruan, bale da emazte gaien soinekoen inguruan. Uste bazinuten reformak tema simple bat bazian. Programa honek daramatza como 17 denboraldi. Ta beti da berdina tipa batei soineko bat erostia. Kriston sakontasuna programa honetan. Programa hau, joder. Ya está. Programa hau ingelesez deitzen da Say Yes to the Dress. Eta estatus apaltzailean itzuli dute Sí, quiero ese vestido. Konturatu bazarete, ez du rimatzen, gazteleraz. Baina hau konpentsatzeko jarri dute Boris Izagirre, aurkezten. Orduan guztiz ongi dago programa asuntua. Gutxienez ez dute como palanka batekin atera sarkofagotik Mario Bakarizo berriro ere. Eskerrak. Programa bastante ikusgarria da, bastante simpatikoa. Beti dauko formula berdina da antzezlan klasikoak bezala. Daude pertsonai bakoitzak oso finkatuta dauka bere papera. Dago, emazte gaiaren ama, bere paper bakarra da, emazte gaiak nahi duena ez gustoko izatea. Paper bakarra. Gero daude, bi koñatu edo koñata, edo aizpa, edo lagun marikoi bat. Anaia inoiz ez da. Eta honen papera da, gehien bat negareitea, gehien bat, estimulo bakoitzaren aurrean negareitea, eta gero badau Boris Txilixoka, eta emazte gaia beharrezkoa da,
nonbait jarri beharko dugu soinekoa. Baina... Hau baino gauza gehiagorik ez dago egiten. Normalean, heltzen da, eta da gauza oso patriarkal bat, da guzti sujeto pasibo bat, non bere gainean jartzi juste soineko hauek, eta soinekoak bere tailakoak ez dienean, egiten diote como bizkarrezur bat metalesko pintzekin, eta ematen dugu predator. Eta neska gaixuak bakarrik ikusten dago aurreko aldia izpiluaren gatik, baina bestela zitzaion guztauko. Soineko bat ere ez, usteet. Eta beti berdina, eta ustean jatzu dago, amai ez, eta bestiak negarra, ez da gero, Eta hau, 2 edo 3 aldiz egin ondoren, heltzen da nire pertsonai gogokuena, dala, emakume zoragarri bat. Emakume bat betaurreko lodi batzuekin eta melenita como motz beltz batekin dauela como usmeatzen almazenetik. Eta hau programa osua, eta programaren amaieran heltzen da. Eta hau emaztia ja negarra ez, porque mundu osuak dabil como zapaltzen bere ametsak. Eta tipi esan dago, bueno, arkitu edo soineko hau. Eta, a ber, dau pixkat presupuestotik kanpo. Baina proba. Eta hemen dau negozioa, benetan. Ez dau audientziaik dibinitin. Hemendik ateratzen da dirua, jende gaixo hau estafatzen. Ez dozu ikusi Boris Izaguirren aurpegi berreixa jarri dauen hain diru guztio honekin. Benetan miresgarria estafak. Eta honetaz gain, hasi naiz beste gauza asko egiten telebistan, ikuste ditut bai dokumentalak. Oso aberasgarriak dira, dokumentalak, animalian inguruko dokumentalak. Hau da, gure gurasoen eta Aitona Amonen ASMR-a. Kristoneko efektu lokartzaile bat daukate, oso aberasgarria. Ez dozu ikasten piperrei bez, baina. Badao, dia bizka turra bezala, baina animali gutxia udaz dokumentaletan. Azten da dokumentala. Eta nire sofan, prest, kuluxka hartzeko ples. Eta daukate como soinu zoragarri hauek ambientala. Eta de repente saltzen da tipua, planeta misterio txua! Ekosistema umel honetan! Basapizti zitalak daude non nahi eta hango biztanleria kristoneko komeriak pairatu beharko ditu bizirauteko soilik. Eta ni, ostia, Bilbon indute dokumental bat. Tipo, narratzaile honek nik uste dut urten diela, en plan, lehen genero esenzialista anuntzioak iten zituztelako jostailuentzat. En plan, gogoratzen dituzte mutikoentzat jostailuak zigela beti como Sonde Bandai! Oso gauza agresibua. Mutiko gazte batei jostailua saltzeko mehatxatu egin bidozu. Eta bain patriarkatua ez denez existitzen jende honek beste lan bat bilatu dokumentalak narratzen. Beba ikuste ditut historia dokumentalak. Historia da oinarte gertatu dena. Hola, laburtziarran. Oso interesgarriak asko ikasten da. Ikusi noen bat, Imperio Erromatarraren inguruan. Ikusi da zuzuko bai, ez da, maitea, bai. Bakarrik hau bat. Duela gutxi, viralizatu zen asko, gauza hau esaten zuela gizonek, gehien bat gizon heterosexualek asko pentsate dutela Imperio Erromatarrean, astean birritan edo irutan. Hau oso importantia da, azkenik badakigulako zer egiten duten garunarekin. Baina, empatia puntu bat daukot, marikoiek gertatzen jaku berdina antzinako Egiptoarekin. Hau da, Egipto euskeraz, bale? Zeuen seme batei, semiak baditzu zute, bueno, sentitzat. Eta, antzinako Egiptoa oso gustoko daukate, adakitzute. Ikusen aben dokumental bat, euskal kulturaren inguruan. En televisión española. Euskal kultura oso polita da. Oso ondo dago euskal kulturaz gozatzea, baina kanpotik jendia begiratzen hasten denean, pixkat arrarua bihurtzen da. Pixkat masturbatzea bezala. Igual buaierren bat badago ez dut inkomoda nahi inor, baina hasten da hauta izan.
Esan herri kirolen inguruan. Los deportes tradicionales de los vascos emulan las tareas domésticas que se llevaban a cabo antiguamente en los caseríos. Eta zatuz goztia begisa, Nik inoiz ez naben pentsau, baino, herri kirolak ez die kirolak, die putadak. No, eixa, eta klar, historia, oso satutan hau historian. Hau historikoki nola gertatu da. Nola zeraten bi kaxero, como 1002 urtean, haien baserrian, aizkorakin enborrak mosten, eta 16 ordu jarraian, enborrak mosten negua datorrelako, handikan esaben zea maiz. Eta negua bazetorren, eta repente bixe Jose Mari eta Mari Jose, ziren da, hau herriko jaixetan inbia gau. Hau kriston guapo gau. Eta bedakitu ze, gero hartu geike katillu bat esnez beteta da mugiru eskerrera, eta gero eskuinera, eta gero eskerrera berriro. Eta hola sortu ziren, nik imaginatzen, osoka batetik tira ingeike, bai. Sin más, eski imaginau parrandan, saz, berri hori, ez dakit, duela 18 mende. Parrandan, saz, eta kristoneko epifania dukitezu, eta parrandari jeikitzen eta buah, jeitxibigau arbola bat, lurretik, jarribigau tente, eta inbigau urtero. No, eta beste herri guztia, de puta madre! Gu euskaldunak, gara. Euskal Herrikoak, hau da besti berri bat nabilidazten. Eta gauza oso arraruak egite ditugu, pixka bat klitxe da euskal kulturaren inguruan hitz egitea, eszenatokietan humoregile zerenian, baina kobratzeo berdine, así que berdin da. Eta bueno, korsetaren ondorioz, ditxut ja, daukot como gibela estarrean, así que bukatzen joan behar gara. Eta azkenengo gauza komentatu nahi nuena, da eskupilota. Dokumentalen esaten den bezala, la pelota vasca. Berri imaginatzen dituz berriro gure perpetratzaile, Jose Mari eta Mari Jose. Behin bidaia baten ikuste dituzte giri batzuk tenisian jolasten. Eta zatute, oie, ze politxa hori. Ba, ingoike, Ba, ingo gau, beira. Erosiko itxut raketa batzuk. Tuk eres marikon. Ze raketa? Ze hostia? Eta gainera ez gau bihar beste bikote bat. Hartu ikok baserriko pareta, eta pasauko gauen grande, txabal. Gure bizilagun gertuena dagoa 6 kilometrotara. Norekin gurozu batzia jolasteko alteniz. Eta horrela sortu zen. Eta sexta puntakin ez dakize hostia pasau zen. Hau itxiera txistia zen. Baina ahaztu zait, hiriaren izena eta gero eskerrik asko esatea. Así que,